Martxoaren batean atera zen kartzelatik Arnaldo Otegi, Bateragune auzian 6 urte pasa preso egin da. Duela 2 astetik EH Bilduren Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakarigaia da. Zer ikusi du 3 hilabeteotan? Zer du buruan? Elgoibarren, Saiobente Ermoaran auzoan egin dio berriak elkarrizketa Otegiri. Elkarrizketa osorik ikusi daiteke hemen. Bueno, 3 hilabete ja eta zinela, orduko lehenengo inpresioa zein izan zen, zerakin geratu zinen. Gaur egun esaten da, eze input jasotzen ditu. Konturan hartu behar da, ni atera nintzenean jende asko zegoela alboan eta emozionalki ere oso momentu intensoak izan zirela, ez? Bai Logroñon eta bai Elgoibarren, ez? Orduan nik askotan esate etena da, zein da gauzarik ikusten duzuna nolabait ere aldatu dena, eta beti erdi brometan, baina serio esaten dut, jendea orain autopistatik oso txintxo juten dela, azkar ez dela juten, eta denak errespetatzen dituztela, nolabait ere dauden mugak, abiada mugak, ez? Benetan atentzioa deitu dit, porque ni kartzela jo nintzenean hori etzen hain horrela, ez? Orduan oso kuriosoa iruditu zait, nolabait ere, nola europeizatu garen gutxienez alorretak, ez da gaizki iruditzen, ez? Eta gero, bigarren inpresio inputa izan zen, emozionalki oso momentu intensoa izan zela, baina aldi berean jendeak bazuela nolabaiteko desilusio puntu bat orokorrean, osea oso pozik ateratzen nintzelako eta nolabaitere espektatiba bat sortzen zelako, eta aldi berean nolabaiteko emozionalki eta politikoki eta humanoki nolabaitere bazegoela desilusio puntu bat, ez? Orduko harreragatik, dago belodromokoagatik eta ondorengoagatik, jendearentzat oso lider zarela sentitu duzu? Hala sentitzen duela beak, oso lider zarela, behar hori duela jende konkretu batek? Bai, nik uste dut, niri lider hitza ez dakik gustatzen zaidan asko, ez? Baina bai uste dut jende askorentzat referentea naizela, ez? Eta horrek niregan ere zama bat jartzen du, ez? Eta batzutan esaten du zama handia dela hori, ez? Eta ardura badela ere bai, eta, bueno, baina azkenean ere ardura horrekin jokatzea ere ikasi behar da, ez? Nik uste dut krisi momentuetan, eta nik uste dut badirela beste fenomeno batzuk hori ere ulertarazteko baliogarriak direnak, jendeak behar ditu nolabaiteko ziurtasun minimo batzuk. Eta nolabaiteko pertsonek, bere ametsak, bere zalantzak eta bere desioak nolabait ere ordezkatzen dituenak, ez? Hone, esan dezaket liderazgo politiko, morala, liderazgo humanoa eta inkluso emozionala behar duela jendea krisi garaietan, ez? Baina hori esan da ere, nik beti aipatu egiten dut, eta da, herri batean beharrezkoak dira halako liderazgoak, baina herri batek behar du ere liderazgo horiek oso konpartituak izatea, oso kolektiboak izatea, oso jendearen artekoak izatea, ez? Beraz nik uste dut oreka bat mantendu egin behar dela. Ezker Abertzaleak izan duelako liderazgo bat, zure horretik? Nik uste, baiez, nik askotan esaten da nerekin nolabait ere hautsi egin zela tendentzia bat Ezker Abertzalean, eta egia da Ezker Abertzaleak beti planteatu izan duela liderazgoa kolektiboak izan barriela, eta nik gogoratzen dut Herri Batasunaren kanpainak transizio garaietan eta halako leloekin egiten zirela, ez? Alkaterik onena herria, eta etzen inundik inora ere pibotatzen pertsona baten inguruan proiektua eta bar. Baina nik uste dut Ezker Abertzalea lidera handiak eduki dituela, niretzat Joni Digoraz lider bat izan zen, eta mundu guztiak onartua, Periko izan zen bezala, Jokin Gorosti izan zen bezala, Itziar Aizpur izan den bezala, Telesforo izan zen bezala bere garaian. Esan nahi dut, Floren Abiz, bere garaian ere bai, ez? Orduan, esan nahi dut, beti egon dela hori, baina ni bai uste dut, eta hori ona izan dela ere, Ezker Abertzaleak beti zaindu egin du, esatean, hemen lana kolektiboak izan badira, hemen pertsona batek, ez da 1000 pertsonek, ez da 2000 pertsonek ez dituzte gauza guztiak konpontzen, ez? Oporretan 3-4 astean zeinion? Aste bat. Bueno, aste bete bakarrik? Bueno, kanpoan aste bat egon nintzen Bretaña aldean, eta bai, deskonektatu nuen. Pero hemen ebile zeinen, baina, publiko hori bentzatzen zeinen, bai. Deskonektatu eta lortu zenun? Bai, deskonektatu. Nik uste dut, igual adina duk ere bai, ez? Baina, eta kartzelaldi luze baten ondoren ere, ikasten duzula ere, gauzak errelatibizatzen, ez? Zentzu batean, ez? Eta nik
lehen plantatu diazu zein zen lehen inputa jaso nuena, eta niretzat badago bat importantea dena, eta da, uste dut tokatzen zaigula gehiago entzutea hitz egitea baino. Eta nik hilabete horretan asko entzun nuen. Uste dut jendeak behar duela hitz egitea. Eta behar hori ni sentitzen du. Jendeak behar du patxaraz mai gainean eseri eta hitz egitea, bere kezkaz, bere arazoez, eta nik uste dut independentismoak ariketa horrekin behar duela. Entzun gehiago eta hitz egin gutxiago. Gero aipatuko dugu zer entzun duzu, zenekin egon zera, no? Irakurtzen ari zara eta sare sozialetan botatu duzu, ez? Eta, bueno, asteburu honetan ikusi ditugu Joseba Sarrionandiaren liburu batekin, eskortean. Lapur banden etika, la politika, zer irutu zaizu? Asko gustatu zait. Eta esan dezaket gainera gauza gehienetan guztiz ados nagoela, eta berak ni baino gainera hobeto esplikatzen dituela gainera, eta uste dut oso gomendagarria dela liburu hori, hainbat alorretan, eta ni komentatuko nioke jendeari patxara sartzea, eta ez bakarrik behin irakurtzea, ni bigarren aldiz ere irakurriko dut, porque uste dut merezi duela ez batean irakurtzea bakarrik baizik, eta bitan irakurtzea ere bai. Eta 13. horrean esaten du, dogmarik zertan ametitu ez den sasoian. Zuk dogmatikoa izan zara inoiz? Izan altzara inoiz? Ezkerra Abertzalea dogmatikoa izan da inoiz, zure ustez? Nik uste dut, egon dela herri honetan, herri guztietan bezala ez, tradizio bat politikoa eta kulturala nun batzutan printzipio eta baloreak dogmak bilakatu diran, ez? Nik nire burua beti izan dut eta horrela definitu naiz, beti gainera, ez, heterodoxoa bezala, baina heterodoxo disiplinatua bezala. Hau da, nik azkenean guztien artean erabakiak hartzen direnean, defendatzen ditut, batzutan ados egon da eta beste batzutan ez. Eta zeren uste dut hori apaltasunaren seinua dela ere eta humiltasunarena, eta beraz, bueno, zuk eduki dezakezu iritzi bat, eta pentsatu iritzi hori dena munduan dagoen honena, baina jendeak ez badu ikusten eta jendeak beste bat balin badu, respetatu egin behar da, ez? Baina ni ez dut uste oso dogmatikoa izan izenik sekulan, eta uste dut gainera herri honetan, non eztabaida guztiak dira hiperestrategikoak, denak, ez dago eztabaida simplerik hemen. Nun eztabaida guztiak dira hilala bizikoak, nun bakoitzak uste du bere alorretik hau ez bada egiten herri honen patua dela desagertzea, uste du desdramatizatu behar dela gauza pixka bat. Gu daramazkigu milaka urte hemen, pasatu dira hemendik herri asko, inbadituak izan gara, kolonizatuak, eta bat, hementxe gaude. Eta beraz, zerbait ondo egingo genuen Euskaldun bezala, orduan. Ni beti ere aspektu positiboa jartzen ditu mahai gainean, ez? Eta uste dut tolerantziarena, edo bestera batetara esan da, porque tolerantzia hitza ere erabiltzen da batzutan beste motatako esan nahiekin, ez? Esan nahi dut, uste dut herri honek ikasi behar dugula eztabaidak egiten. Ulertzen eztabaida batean errespetua behar dela, ulertzen eztabaida batean bakoitzak defendatu dezakela libreki berak pentsatzen duna, eta azken hitza herriarena dela, beti. Orduan, nik uste dut, joku arau hauek behar ditugula nolabait ere herri honetan edatu, ez? Eta Ezkerra Abertzalea izan alda dogmatiko? Bai, momentu batzu... estrategia politikoan, gehiago, oen gutxiago, nola ezautu izan duzu? Nik uste dut batzutan eduki ditugula posizio dogmatikoak, ez? Eta batzutan, agian arazoak ditugu lertzean, gauza batzuk direla printzipioak, baina beste gauza badu dela ere errealitatearena ere printzipioa dela. Eta beraz, herri hau ezberdinen artean eraiki behar dela, herri honetan akordioak behar direla. Batzutan esaten dugu, kuriosoki, nazio serioek edo estadu serioek badituztela alor batzuen inguruan adibidez, itun estrategiko batzuk nun inor ez ditu zalantzan jartzen, ez? Asko hitz egiten da Frantziar Errepublikari buruz, Alemaniari buruz. Beraz, badira gauza batzun hezkuntzaren adibidez, hizkuntzaren adibidez, edo zerbitzu publikoen adibidez. Eta bar, ikutu ezinak dira badagolako itun estrategiko bat, herri honetan ez dakagu halakorik. Eta batzutan uste dut sarrik horretak asko hitz egiten du, jarraitzen dugula oso banderizoak izaten. Eta nik ez dut esaten konfrontazioa txarra denik. Nik ez dut esaten PNV-rekin ez ditugula eduki behar konfrontazio mailak dialektikoak eta politikoak, eta oso irmo defendatu behar ditugula gure printzipioak, baina kontxo, herri honetan akordioak ere beharko dira, egunen batean. Eta beraz, ez gaitezen izan dogmatikoak horren inguruan. Badaude aukerak eta esparruak
akordioetarako eta egongo dira esparruak konfrontaziorako. Eta hori ere desdramatizatu egin behar da. Hilabete hauetan zenekin egon zara? Gauza publiko bat egin dituzu? Bai. Bilera pribatuak ere bai? Jende askorekin. Zer jende motarekin? Ezker abertzalean dauden sensibilitate guztiekin egon naiz. Gero fronte zabalean EH Bildun biltzen diren alderdiekin ere egon naiz. Niretzat referentzia diren jende batzurekin ere egon naiz, gehien bat entzuteko. Eta ikusi dut, herri honetan badagola behar bat hitz egiteko. Ikusi dut herri honetan nolabait ere somatu daitekela frustrazio nazional baten itxura duen sentimendu emozional eta politiko eta humanoa badagoela. Eta horrek eramaten gaituela askotan egitera estremoan kokatzen diren hainbat azterketa. Eta nik uste dut herri honek pausa bat behar dula, serenitatea mantendu behar dula, lasai hitz egiten jarraitu behar dugula. Eta ne ustez nik egin dudan hori egin behar da luze zabalean, eraz luze zabalean Euskal Herri osoan, baina erantolatu bat. Herri honek behar du egin benetako eztabaida nazional bat, sakona, jakiteko nun dagoen eta nora joan nahi duen. Ze gogoeta zehatzekin geratu zara, ze idea konkretuekin geratu zara bilera hiletan? Gutxi gora bera oso laburki esateko, bai ikusten ditut, 2-3 konklusio garbiak atera daitezkela. Bata da, politika egiteko erak eta politika antolatzeko erak eta ereduak aldatu egin behar direla, eta beraz horretan erreflexio sakon bat egin behar dela, eta baita ere detektatzen dudana da dispersio handia dagoela termino ideologikoetan eta politikoetan, eta independentismoak oro har behar duela bere proiektua refundatu, eta Euskal Herriari eskaini proiektu refundatu bat. Nik uste dut bi konklusioiek nahiko garbi atera ditu dela. Lehenguan Urkullurekin topo intzen nuen ibilaldian. Bai. Ordura arte ez izin deitu? Ez du deitu. Ez dit inor deitu Euskal Herri jeltzaletik. Hori berain erabaki izango zen, eta nik errespetatu egiten dut. Nik beti esaten dudana da, ni Euskaldun bat kartzelatik aterako balitz, edozein alderdikoa izan da, halako sententzia baten ondorioz kartzelan egondakoa, ni ez bakarrik deitu, ni Logroñoko kartzelako atarian egongo nintzen ziurtasun osoz. Herri honetan badugu beste lehendakari bat, bai. Uxue Barkoz, bai. deitu altizun, aldizu? Ez da ere. Irakurri dut, ez da egite horrela izango da, Pablo Iglesias egin telefonoz hitz egin duzula? Bai, lehenengo egunean hitz egin nuen, bai aukera izan nuen berarekin hitz egiteko. Bai, lehenengo egunean bertan deitu zian, pasatu zian errekau bat deitzeko zegola, eta nahi zuela deitu, eta azkenean deitu zian, bai, eta hori detaile polita izan zen, bai, eduki genuen aukera 5 minutuaz hitz egiteko, eta gero berriz ez dugu hitz egin. Eta zer aipatu zenuten, egoera personala inguruan? Bai, gehien bat, berak zoriondu nindun kartzelatik ateratzagatik, eta esan zian hitz egin behar dugula, berak uste dula badirela aukera batzuk aman komunean gauza batzuk egiteko, eta berak uste dula reflexioa konpartitu behar direla, nahiz eta beste gauza batzutan ados ez egon, eta gomendatu zian deskantzatzea eta lasai hartzea bizitza orain, eta ni gauza bera esan nion, porque bera ere zurrunbilo berdinean ikusten dut, eta suposatzen du berarentzat ere zama handia dela gainean daramana. Ibarretxek? Ibarretxerekin zeharka bidali zian zorionak ateratzeagatik, eta badut pendiente berarekin hitzalditxo bat, eta nik uste dut ez dakiz erepetan, baina ingo dugula ziurtasun osoz. Bai, iruditzen zait, badela pertsona bat, ez dakit berak ze pentsamolde duen momentu honetan bere bizitza politiko publikoari buruz, baina uste dut Ibarretxek baduela oraindik ekarpenak egiteko aukerak badituela, eta uste dut egiten ari dela, baina ni gehiago eskatuko nioke. Katalunian egon zara, Irlandan, Londresen, Bruselan, hango agintari egin da bildu zera, erabatera baztera. Euskal Herriko alderdi politikoetako EH Bildutik kanpoko beste ordezkariekin, etzea bildu? Oraindik ez. Oraindik ez. Zuk ez eskatu? Ez, egia esan, atera naizenetik zurrunbilo izugarrian sartua nagoela,
lan gehiegi egiteko eta denbora gutxi daukadala, gainera tartean sartu dira bi bidai horiek, eta gero errespetatu nahi izan dut ere, orain badira zuzendaritza batzuk ezker abertzalean, eta badira ere Bildun badago mahai politiko bat, eta beraz, beraiek mantendu izan dituzte orain arte nolabaiteko harreman horiek, eta ez dut izan nahi ere bapatean izartzea ardian, eta bar. Baina laster batean ikuste dut egingo ditudala guztiekin bilerak, batzuk pribatuak izango dira, eta ez batzuk publikoa suposatzen du, baina esan edudana da, nik oso garbi dakatela mundu guztiarekin hitz egin behar dela, eta naturaltasunez egin behar dela, eta uste dut herri honek elkarrizketa saio asko behar dituela, eta egingo ditut arazorik gabe. Kartzelatik atera eta hainbat harreman izan dituzu, eta 2008an abuztuan atera zinenean, 3 hilabete hartu zen dituen behintzat, publikoko agertu gabe. Bai. Eta orduan beste mota bateko zeregina edo eginkizuna zenuen, ez? Bai. Oraingoaren aldean zailagoa, pentsatzen dut. Zailagoa, delikatuagoa. Ez pentsa, nik uste dut, bai, biak direla oso delikatuak, nik uste dut bere garaian bageneukan asmo bat ateratzerakoan kartzelatik, eta asmoa garbia zen, ez? Eta zen estrategia aldatu behar zela, eta ezker abertzaleak eta independentismoak estrategia bat aldatu egin behar zuela, ez? Eta lan delikatua izan zen, oso intensoa, bagenekian gainera epemuga laburra geneukala, bagenekian atxilotuak izango ginerkela, eta beraz oso hilabete intensoak izan ziren, emozionalki ere, politikoki ere, tensioak ere egon ziren, handiak kasu batzuetan, baina guk lortu genuen nolabait ere hazia jartzea, eta hazi horretatik etorri zen estrategia aldaketa, ez? Orain, nik uste dut heldu dela momentua nun esaten dugun gauza bat egikaritu egin behar dugu, ez? Eta da, erresistentzia fasetik eraikitze fase batetara joan behar garela, ez? Eta uste dut hori ere lan zaila dela, zeratik hitz egiten dugunean erretz hitz egiten da independentismoaren errefundazioari buruz. Baina nire ustez horrek bere baitan dakar eztabaida oso sakonak. Eta eztabaida sakon horietan segurazki posizioak ez dira denak berdinak izango. Eta uste dut lan hori egin behar dela, nik uste dut euskaldunak baditugula besteak beste arazo batzuk badakagu konplejoak ditugu oraindik. Nik uste dut oraindik euskaldunak konplejoarekin ibiltzen garela, eta lehen esan dudana, ez dakigu oso ongi eztabaidatzen. Eta nik uste dut herri honek behar duela mahai bat, ero 7.000 mahai, ero 15.000 mahai, eta eseri behar gera, euskaldunak askotan mahai inguruan gauza asko egite ditugu, eta beraz, eta hitzegin zintzotasunez, hitzegin lasai, hitzegin serenidadez, eta mahai gainean jarri, ze diagnostiko egiten dugun herri honen inguruan. Nola aurkitu zu ezker abertzalea? Bere sasoirik onenean, ez? Ez dute aurkitu sasoirik onenean. Nik uste dut onartu egin behar dela gauza bat, eta da ezker abertzaleak segurazki gauza batzuk gaizki egin ditu eta beste batzuk ondo. Baina egin du gauza bat ondo eta egungo zuzendaritzak hori horrela egin du, eta da estrategia aldaketa egonkortu egin du. Eta nik uste dut hori sekulako meritua dela. Badakik batzuk epaia egiten dutela beste norabide batean, gestiogintzan eta barrean, eta bai, ni ere ados egon naiteke kritika askorekin, ez? Baina esan nahi duana da, funtsean eta azpimarratzekoa da, egungo ezker abertzalea lortu dula estrategia aldaketa bat egonkortzea, eta niretzat hori sekulako lorpen politikoa da. Eta bigarren, lortu du aliantza estrategiko bat, tradizio kultural eta politiko ezberdinatik datozen beste sektorekin, ezker batuatik datozena, nazionalismo historikotik datozena, lehen dakaria Komunidade Autonomo Baskoarena, Garaikotxea jaunaren kultur hori ere etorri da gurekin konbergentzera, etorri dira ere gure estiziokoak izan ziren aralarrekoak, orduan, bi gauza horiek sekulakoak dira, ez? Baina uste dut, heldu dela momentu bat nun, lehen aipatzen nuena, hori lortu da, orain urrats kualitatibo bat egin behar da. Eta urrats kualitatibo hori da, herri honi eskaini behar zaio proiektua refundatu bat, ez bakarrik antolakuntza eta politika egiteko mailetan baizik eta politikoan ere bai, eta horrek ekarri behar du bere baitan ibilbide horri zehaz bat herri honi eskainiko zaiona alor nazionalean eta alor sozialean. Baina zergatik ez duzu aurkitu bere momenturik onenean ezker abertzalea? Uste dudalako frustrazio puntu batean dagoela gure jendea,
Horretan nik uste dut emozionalki eta politikoki presoen gaia sekulako pisua hartzen ari dela eta hartu duela. Eta beraz, horrek badu nire ustez pisu eta garrantzia handia gure animo egoeran. Uste dut, animo egoera baten inguruan hitz egiteri badagoela momentu honetan. Eta animo hori nik aurkitu nuen oso pulso bajoan, ezker abertzalean eta independentismoan orokorrean, baita earekin, aralarrekin eta barrekin. Eta dakaten intuizioa, eta ni askotan intuizio gizona naiz, dakaten intuizioa da animo estadu hori aldatzen hasia dela pixkanaka. Ez dut esaten guztiz baikorra naizenik horretan, baina uste dut pixkanaka, eta gehien bat nik uste dut egiten ari garen lanagatik dela, oda jendea entzun, jendea antolatu, jendearekin hitz egin, animo estadu hori pixkanaka igotzen ari dela. Zu atera zeralako edo? Ez, nik uste dut ni atera naizelak, hori benetan izan da bai jende askorentzat emozionalki subidoi bat eta uste dutela, nik esate dio jendeari, nik oraindik mirariak ez ditut egiten, saiatzen ari naiz, baina oraindik ez dut lortu egiterik, ez? Eta orduan esaten dudana beti da, hemen arazoak ez ditu pertsona bateko konponduko, ez da 1000 pertsonek ere, ez? Baina bai uste dut, egiten ari garen ariketa adibidez entzute ariketa hau, eta jendearekin egon, eta nolabait ere egiten ari garen diskursoare nolabait ere esaten gauzak aldatu egin behar dira, egiteko erak aldatu behar dira, proiektua refundatu egin behar da, hemen dena jarri behar da mai gainean eta dena eztabaidatu behar da, eta gehien bat nire ustez egiten ari garen esfortzua esan, eta hori guztia kolektibok egin behar dugu, guztion artean egin behar dugu, bai uste dut sortzen ari dela espektatiba bat niretzat oso positiboa dena. Zu sortuko idazkari nagusia zara eta presidenteak, Asier Arraizek, esan berri du, ez dela aurkeztuko berriro presidentatzara. Bai. Ilusio bat sortzen ari da, baina presidenteak esan du ez dela aurkeztuko. Bai, bueno, bere... Sorpresaz edo pasanekien edo... Sorpresatxo bat hartu dut, gehien bat uste dudalako gauza bat, eta da, orain gu gaude gure kongresu propia antolatzen, ez? Eta uste dugu gainera, gure nahia da, ez izatea kongresu bat nolabait ere ohikoa, eta ez izatea kongresu bat beti egiten den erara. Uste dugu, gure helburua eta ametsa da kongresu hori izatea gertakari sozial, kultural, politiko bat Euskal Herrian. Eta horretarako badago lantalde oso zabal bat hori prestatzen, ez? Sorpresa hartu nuen, uste dudalako, momentu honetan lantalde horri dagokiola esatea, gauza nola dijoazten eta nola ez. Baina, berak bere erabaki pertsonala hartu du, nik errespetatu egiten dut, nik uste dut berak lortu duela balore politiko bat izatea herri honetan, baina, erabaki pertsonalak ere onartu egin behar dira, ez. Zuk horretan 18 urte egin dituzu, baina esatezu termino politikoan berreita lau dituzu. Hori da, deskontatu ditut, bai. Pasau dituzu. Zure aurpegia politikoki irudialdetik nola ikusten duzu? Jendean nola ikusten zaitu? Fresko? Hori esaten diate. Iraganarekin lotu nahi zaituzte? Bai, nik uste badirela bi gauza, ez? Alde batetik badagoela intentzio politiko bat, ez ni bakarri baizik eta nire benaulaldia eta ezker abertzaleko kidegoan egon garen jendearekin iraganera lotzea, eta ez dut ikusten saiakera hori bakarri Madriletik denik, ikusten ditut hemen beste batzuk ere saiakera berdinean. Nik uste dut batzuk beldurra diotela independentismoari etorkizuneko hipotesi batean, eta beraz mantendu nahi duten hipotesia da iraganekoa, ez? Nei jendeak esateiana da fresko ikusten nahuela, ez? Nik, esaten dudana da, momentu honetan gauza kurioso bat gertatzen dela, eta da, ematen du politikaren berrikuntza datorrela bakarrik termino biologikoetan, eta nik esaten dudana da, Albert Rivera freskoa da? Nik Albert Riveraren ideiak ikusten ditut oso zarkituak, oso zarra direna. Jeremy Corbynek zenbat urte ditu, eta aldiz nik beren ideiak ikusten ditut oso freskoak. Esan nahi dut, ez dagoela inungo, nik ez ditut gauzak neurtzen nolabait ere adin kontuetin, baizik eta ideien kontuetan, ez? Baina alat ere, nik ere konbentzituta nago, nolabait ere, belaunaldi berri ateak ireki behar zaizkiola eta zuzendaritza mailetan belaunaldi berri batek hartu behar duela pisu garrantzitsuzkoa independentismoan eta EH Bildun eta baita sortun ere bai. Eta
topatuko elkarrezketan, aberri egun pare horretan, esan zenuen, ez gara gauza izan, kapaz izan, gaztei transmisio egiteko. Bai, eta nik uste dut horretan faktore ezberdina daudela, baina bata izan da errepresioarena. Nik uste dut guk orain, egin batean, ezker abertzalean, ilegalizazio fasearen ondorioak ere pairatzen ari garela. Eta horrek suposatu izan du askotan transmisio politikoan eta ibilbide historikoaren inguruko irakurketetan eta etenak nik nabaritu egiten dut. Eten horietatik sortzen dira nire ustez posizio ideologiko batzuk nun ez dakate zerikusia handia ezker abertzalea mantendu dituen posizio historikoekin. Baina uste dut ez dela afera ez dela esatea errua nor duen o nor dakan errua horretan. Nik uste dut guk onartu behar dugula autokritika bezala, ez gerala kapaz izan belaunaldi berriei gure bilbide historikoa ongi transmititzeko. Gero esan daiteke nolabait ere hori errepresioaren ondori izan dela, baina nik uste dut guk horrela onartu behar dugula, bai hori horrela izan du da, baina guk ez dugu ere hartu denbora nahikoa esateko, bueno, ibilbide hau izan da, horregatik egin dire gauzak eta bar, eta nik uste dut hori gure akatsa dela. Zure inguruan gazte jendea sartuko da, sartuko duzu edo... Bai, dudarik gabe, bai, inongo dudarik gabe. Sortuko zuzendaritza benbeineko bat, uztailaren 2an jarriko da? Bai. Hor egongo altzara, edo urte bukanan kongresua egingo da eta nengo zara, sortun zuzendaritzan jarretzeko asmoa balduzu, alegia? Hori, betu, nik gauza bat argiak, hori jendeak erabakiko du. Eta uztailaren 2an nik uste dut lantalde bat aurkeztu egingo dela. Nik uste dut horretan berritasunak egongo direla, nabariak. Eta bai uste dut eskatzen balin badiate, nik aportatuko dudala prozesu horretan nire babes osoa, beste belaunaldi berri bati. Eta beraz ni horretan eskatzen diaten papera jokatuko dut. 6 urte erdi egin dituzu ia kartzelan, eta agian 6 urte erdi hauetan agendan feminismoa bai sartu dela, sortu dutela. Zu gazteleraz hitzein duzunean batzutan femeninoan hitzen du. Bai, eta kritikatu izan ez horregatik ere bai. Bai, lehen aipatu izan dizut herri honetan badirela zailtasun handiak egiteko eztabaidak termino serenoetan, ez? Eta orduan nolabait ere, beti ere afera da edozer gauza eginda ere norbait haserre geldituko da. Ni konklusio horretara heldu naiz, ez? Eta ni jendeari gomendatzen dio dena da ez haserratzeko. Osea, bizitza oso laburra da haserre bizitzeko. Beste gauza bada kritika egitea bai. Baina bai detektatzen dut ere, ja ez dut esaten beste sektoretan, baina bai batzutan beldurra ematen dit, nolabaiteko kritika autodestruktibo bat ere badagoela martxan herri honetan, ez? Eta herri honek baditu baliabide pila bat eta egin du lan izugarria eta herri honek baditu sekulako aukerak aurrera egiteko eta beraz egin ditzazkegu gauzak bestera batetara, serenidade handiarekin eta bar, ez? Orduan, bueno, femeninoa izaita keinu bat izan da, baina badira feministak esan diatena beraiek hori ez dutela konpartitzen. Eta beraz, ez dutela ikusten hori egitea beharrezkoa denik. Beraz, nik keinu bat egin dut, batzutan egingo dut, beste batzutan ez. Eta uste dut, nolabait ere referente kakotxen artean izan gaitezkeenak ere gauzak termino nolabait ere serenidade handi batekin egin behar ditugula eta batzutan alakoak ere eragin dira pedagogia egiteko. Gero hitzen dugu preso ez eta bar, baina zure lagun batek, Jesus Egirunek esaten du, hau da bakea. Zu kartzelatik atea zea, ja 5 urteetak jarduera armatua utzi zuela jakinarazi zuenetik, horren beteko dira, urrian, gizartea bakean bizi da. Hau alda bakea. Nik ez dut uste hau dela bakea, baina ulertzen du Jesusek esan nahi duen. Jesusek esan nahi duena da, nolabait ere, behin borroka armatua bukatuta, gizartea bakean bizi da. Berak besteak beste duen proiektu politikoak gizarte honetan defenditu daitekelako eta egikaritu egin daitekelako. Baina gure ikuspuntutik bakea justizia ere da, eta bakea askatasuna ere da, eta bakea demokrazia ere da. Eta beraz, hemen ez dago bakerik. Hemen alde batek errefuxiatu egin du eta bere buruari muga bat jarri dio.
Eta muga hori oso garbia izan da. Hemen ezin daiteke aurrera egin bortizkeri politikoa erabiliz. Eta beraz, bortxa albo batetara utzi du. Problema da, beste aldeak ez duela hori egin. Beste aldeak bere bortxa estrukturala mantendu egiten du. Eta beraz, eta mantendu izango du denboran ere bai, ez dutelako proiektu politiko herriarentzat. Hemen bakea izango zen, nolabait ere, alde batetik preso, refuxiatuk eta guztiak etxean etortzea, eta baita ere izango zen, egotea egoera politiko bat, demokratikoa izango zena, nun proiektu politiko guztiak egikaritzerik egongo zen. Baina hori ez da horrela. Eta beraz, nik berriro diot, ulertuz beraren sensazioa hori izan daitekela, nik ez dut hori konpartitzen. Proiektu politikoaz eta orain hitzengo dugu, eta prozesu independentistaz, esan duzu, ez dago prozesu independentistarik. Bai. Garbi jarri duzu. Bai. Bai. Eta esan duzu, irabazteko fasea da. Salto handia da hori, Bai, eta horrek esan nahi du sekulako lana daukagula, ez? Guk kartzelatik oso intensidade handiarekin bizi izan du Kataluniako prozesua, ez? Batzuk esaten dute, eske Kataluniakoa eta Euskal Herrikoa ez dira bide berdinak, ez? Bakoitzak badu bere bidea, ez? Eta nik horrekin ados nago, ñabardurak egin behar dira. Baina kontxo, nik nire buruari egiten dudan galdera da, bai, baina independentzia lortzeko ez daude ere 7.000 bide. Osea, bidea tasatuak dira. Eta ez zait okurritzen beste biderik askatasuna lortzeko Kataluniakoa ez bada. Horrek esan nahi du hori batean martxan jarriko gula herri honetan? Ez. Nire ustez badago funtsean dagoen bi oinarri oraindik herri honetan ez daudenak. Han asko esaten da, bai, Kataluniako prozesuak aurrera egin du agenda ez duelako eraman, agenda alderdi politikoa baizik, eta herri mugimenduek eraman dutelako da, ez? Eta ni horrekin ados egon naiteke. Baina niretzat oinarrian badago beste funtsesko faktore bat, eta da, Kataluniako herriak konklusio bat atera du, eta da, edo estadu propio bat egiten dugu, edo Espainiar estaduak ez gaitu errespetatuko sekulan. Eta ezin izango dugu ere gizarte justuago bat eraiki. Beraz, estadu propio baten aldeko apusten du. Herri honek oraindik ez du konklusio horretara, ez da konklusio horretara, heldu. Bestea beste, oraindik herri honek ez duelako lehen aipatzen nuen eztabaida hori egin. Eta nik uste hori dela lehen urratsa. Hori egiten baldin badugu eta konklusio horretara heltzen bagelin bagera, eta nik ez dakat inungo zalantzarik konklusio horretara helduko garela egunen batean, ez dakit noiz, baina ez denbora luzean, orduan hasiko gera benetan marrazten zein ibilbide egin behar dugun. Hori da nire ustez lehen urratsa. Eta kontuz, ez dut esaten behin konklusio horretara heltzen baldin bagera ere automatikoki herri honek independentziaren aldeko autua egingo dugunak. Ez dira gauza berak. Eta herri honetan beldurrare badago. Herri honek badaki konfrontazioa hitz egiten garenean ze estaduekin ari gara konfrontatzen. Eta badaki horre ze kosto dituen. Horregatik azpimarratzen dut askotan esaten dudanean independentziaren bideak kosteak edukiko ditu. Baina dependentzian bizitzeak sekulako kosteak suposatzen dio herri honi. Eta beraz, balantza baten jarri behar dira biak. Azpimarran esan zenuen, notatu nabarritu duzula, kontzientzia nazionalean Lizarra garaitik atzera egin dela. Izugarri. Aipatu izan duzu, kolonizazio mentalare badagoela, kontzientzia nahikorik ez badago, nola egin? Base bate, oinarri bat ez badago, nola egin? Berpiztu behar da berriz, eta uste dut horretan batzuk badaukagula ardura berezia, ez? Berpiztu behar da berriz kontzientzia nazional hori. Zen eta nire ustez kolonizazio hori badago. Eta uste dut horretan atzera urratsak handiak egin ditugula, ez? Eta beraz, hori funtsesko faktore bat izan behar da, kontzientzia nazionalena. Bestela oso zaila izango da zen prozesu martxan jartzea. Ez dute esaten bakarrik kontzientzia nazionaletik eta termino identitarioetan egin behar den prozesu hori, baina bai hori elementu funtseskoa izan behar dela. Eta beraz esaten dudana da, horretan badakagu sekulako lana egiteko. Zen eta markoa, estadu markoa baldin bada, gero ez gaitezen harritu estadu mailako alderdiek sekulako arrakasta baldin badute. Hau da, hemen jarraitzen baldin badugu pentsatzen, gure arazoak, batzuk pentsatute gure arazoak Arnaldo Otegi konponduko dituela, eta nik esatut, ez ditut nik bakarrik konponduko.
baina instalatua dagoen eskema mental kolonizatua balin bada, gure arazoak soilik konponduko dira estadu mailan aldaketa balin badaude, eta beraz, estadutik etorriko dira, ordu logika estatala inposatzen da, eta inposatzen da guztietan, kulturan, informatiboetan, eskema politikoetan, eta eskema guztiet, eta eskema elektoraletan ere bai. Eta esaten duguna da, guazen berriz gure herrira begiratzera, guazen berriz markoa gure herrian jartzeaz. Kontzientzia nazionalerako faktore batzuk badaude, horien artean bat lurraldetasuna izan daiteke, gero aipatuko dugu, beste hizkuntza da. Bai. Zure ustez alderdi abertzalen artean euskara ardatzean dago, ala ez dago? Nik hori da beste eztabaida bat ere pixkat harritu egin ninduna, bere garaian, kritika batzuk entzun, eta nik kritikak onartzen ditut, eta gainera uste dut arrazoi puntu bat badituztela, baina nik ezker abertzaleari dagokionez esan dezakedana da. Orain dela ez dakit zenbat urte Txillardegik esana zuen. Euskara salbatuko da Euskal Herria estadu baldin bada. Orain dela ez dakit zenbat urte, igual 40 urte esan zitula, 30 urte ez. Eta aldiz, heltzen garenean nolabait ere momentura nun erabaki behar duguna eta eztabaidatu behar duguna da nola eraikitzen dugun estatuari, bueltatzen gera berriz ere lehengo eztabaida batetara, eta da, bai, baina hori heltzen den bitartean hemen arazoa da, eta ni ezker abertzalean bizitza zautu dut. Eta 86an ezker abertzaleak erabakizun bere barne bizitza oso euskaraz egitea. 86an, hitz egiten ari naiz. Eta horretan Txillardegik bazuen zerikusia, eta horretan ere bere semea Joseba Alvarezek ere sekulako ekarpena egin zuen beste batzukin batera, ez? Eta gu gure barne bizitza oso euskaraz egiten dugu, Eta beraz, uste dut norbaite pentsatzen balin badu, euskarak etxaia duela ezker abertzalean tronpatu egiten da goiti bera. Guk ardatzean daukagu, baina realitatea ere kontuan hartzen dugu. Adibide bat ipintzeagatik, nik onartzen ditu kritika batzuk, eta onartzen dut kritika horiek zilegia direla, beti, baina niri beste egunean Gasteizen gertatutakoa juntzen beste norabide, kontrako norabide batean, eta da, esan ziatena da, euskara gehiago irabili nuela, eta horren ondorioz jende bat june egintzela txarlatik, ez zuelako euskara zulertzen. Orduan, esatetena da, berriro ere, serenitate pixka bat, proportzionalitate pixka bat, eta lasaitasun pixka bat. Guk euskara ardatzean daukagu. Guk Euskal Herri euskalduna egiteko determinazio osoa daukagu. Baina guk errealitateare kontuan hartzen. Eta horrek ez du esan gauzak ez ditugula gaizki egiten, Baina uste dut, norbaitek euskaltzale munduan begirada bat ematen balin badu, ezker abertzaleko kide ugari aurkituko dituela. Hau da, guk horren partaide sentitzen gara, horren parte, horren bihotzaren partea sentitzen gara. Zen jendeak galderak egin zizkizun gehienez euskeraz, hori gertatu zen, belodromoan zure autua izan zen, eta batez ere gaztelera erabiltzen. Hori entzungo zenuen. Bai, eta nik arrazoia zuten nik uste dut kritika egiterakoan, baina batzutan ere uste dut pentsatzen dela nolabait ere halako ekitaldietan norbaitek egiten dituela sekulako planifikazioak eta neurtu egiten duela minutu bakoitzari nola ematen dion, eta batzutan ez da gertatzen horrela. Gaina mundu guztia daki ni gauza prestatu egiten ditudala, baina improvisatzaile ere horretan oso bertsolaria naizela ere bai, ez? Ni esan dezakedan da, ni mikroan nengoela pentsatzen nuen erdera gehiegi egiten ari nintzela. Eta banuen esaldi batetik bestera hori pentsatzen nuela. Eta jetxi nintzenean egin nuen lehen galdera izan zen, erdera gehiegi, ez? Ez oso orekatua izan da. Orduan esan nuen, bale, baina esan nahi dut, kezka hori ere nik banuela. Eta egia da, esan daitekela erdera gehiago egin nuela euskara baino, eta beraz hori deskonpensazio hori egontzela, eta nik onartzen du kritika hori inungo arazorik gabe. Eta eskertzen ditu kritika hori. Zalea zara, eta Mikel Aranbururen erretiroan, eta bertsolaria aipatu duzu, eta Amaitzar Zailuzek, hor zelaiaren erdian bertso bat abestu zion, eta bukaeran eskerrak eman zizkion, eta esan zion, eskerrik asko, gure hizkuntza zapalduari prestigioa emateagatik. Bai. Jende ezagunak, Mikel Aranbururen ezagunak, euskara lehen estearren, ez? Bai. Jende ezagunak, zu bezala jende ezagunak, ez, prestigio bat ematea ala okizue euskarari. Bai, dudari gabe. Eta nik uste dut gainera horretan urratsak egin ditugula, ez? Gertatzen dena da, batzutan nahi gabean, akatsak egiten ditugula mundu guztiak bezala, ez? Baina ez dut uste ezker abertzalearen
ero independentismoaren nolabaiteko ibilbidea ikusita, ero egungo errealitatea ikusita, ero egungo eginbideak eta ekimenak ikusita, esan daitekenik guk ez dugula hori egiten. Ez dut esaten ez ditugula akatsik egiten, ziur eta jarraituko ditugu egiten, baina nik uste dut ezin daitekela esan, batzuk esan duten bezala guk Euskal Herria arderatik nolabait ere pentsatzen dugula. Eta esaten dudana da, baina guk gure barne bizitza oso euskaraz egiten dugu. Eta beraz ezin dugu arderatik pentsatu, baina ardera dagoela ere kontuan hartzen dugu, hori da gakoa. Ipatuko du erreskate soziala Bai. eta erreskate nazionala, ipatu izan dituzulako. Bistan da edo antzematen da, alor sozialari garrantzi beroiziko ematen nahi zeatela, edo lehen ez Bai, zeatela. bai. Zuen diskursoan eta abianeko txostenean dakar dituzten hori. Bai. Baina nik hori ere batzutan atentzioa deitzen dit, ez? Nolabait ere ematen du orain ezker abertzaleako independentismoa deskubritu alor soziala, ez? Eta ni natorren mundutik eta esaten dudana da, eske guretzat eta beti horrela defendatu izan dugu, txanpon bereko bi aurpegi dira. Eta beti esan dugu gainera independentzia proiektua herri langileari interesatzen zaion proiektua dela, eta beraz herri langilegoak horretan protagonismo berezia balin badu, nahi eta nahi ez askapen prozesu horrek biratuko dula ezkerrera ero interes herritarren defentsara, ez? Orain esaten da, ezker abertzaleako independentismo hori egiten du, politika barrian sortu delako beste eragile batzuk, eta orduan behartuta daude, eske Periko Solabarria, orain hitz egiten da politika berria, ez da pixka lilura badago horretaz, ez? Eske Periko Solabarriak orain dela 40 urte, diputatu atera zenean, goiz horretan juntzen Rontegiko zubira lan egitera. Eta zen, ez dakila paisa zen orduan, baina langilea paisa eta lan egiten zuen zubian. Eske orain dela ez dakit zenbat urte, Jon Irigoras atera zen, Kongresuko tribunara esatera, atera ezazue zure esku zikinak Euskal Herritik. Baina guzti hori ezker abertzaleak egin du, urte luzeetan, ez? Orduan, guk ez ditugu orain gauzak egiten ez dakit zer egiten dituelako. Egiten duguna da, gauza bat bai gainean jarri eta da, zu nola lortzen dituzu gehiengoak independentzirako? Bakarrik planteatuz alor nazionaletik, edo kontuan hartu behar duzu ere hemen independentzia beste tresna izan behar dela gizarte justuago bat eraikitzeko. Eta gu horretan gaude, ezkerrekoa garelako. Ez inork esan digulako, ezkerrekoa garelako, eta esaten duguna da, askapen eta askatze prozesu batean refundatu behar balin bada independentzia proiektu hori, horretan alor sozialak eduki behar du sekulako pixua. Zertarako gizarte justuago bat egiteko. Baina zer da erreskate soziala? Nik uste dut badagoela gauza bat printzipiozkoa dena, eta da, krisi ekonomiko batean murgilduta gaude, hemen batzuk esate dute bere programaren 90% kunplitu dutela eta bar, baina hemen dagoen langabezia da, 200.000 pertsona daude Euskal Herrian langabezian, hemen arazo sozialak larriak daude, hainbat zonaldetan eta hainbat pertsonekin, eta zein izan behar da lehenengo neurria? Lehenengo neurria da inor ezin dela bazterrean utzi. Inor ezin dela bazterrean utzi. Eta hori da lehentasuna. Eta lehentasun hori dago, lehentasun guztien gainetik lehena. Eta beraz, filosofia horrekin osatu behar da, interes herritarra defendatu nahi duen gobernu bat. Eta beraz, gastu sozialari buruz hitz egiten denean, guk esaten dugun lehena da, baztertuak diren sektore guzti horiek ezin dira botata utzi. Eta hori da lehentasuna. Trenaren aurretik, bai. Infrastruktura handien gainetik, bai. Eta beste gauza batzuen gainetik, ere bai. Eta hori izango zen gure filosofia gobernura helduko baginatek, ez? Bigarrenik, eta aipatzen ari gara ere, herri honetan politika industriala ez da egon azken urtetan. Orain ematen du batzuk konturatzen ari dela hori akatsa izan dela. Baina hori gabe Euskal Herrian 75.000 lanpostu galdu dira industrian. Eta horrek indirektuki beste hainbat eta hainbat sortu ditu. Gazteen artean 75.000 joan dira Euskal Herritik kanpo. Hori da realitatea, orduan, guk esaten duguna da. Hori bada zuen programa horrek ez du balio, jendearentzat ez duelako balio. Eta beraz, egin behar dena beste programa bat. Nola egiten da programa hori? Jendearekin hitz eginez, jendearen beharrei erantzunez, jendea jarriz politikaren erdigunean, eta hori egiten baldin baduzu, gero zentzu arrunta da. Zentzu dira zure lehentasunak. Dirua ala gizakiak. Eta guk oso argi daukagu zein da lehentasuna. Eta zure ustez,
jendearentzat ez gara hemen beste leku batzuetan baino hobeto bizi. Bai. Espainia referentzia hartuta. Bai, hori da. Ze aurreko batean Euskal Estatua irudikatzen azterketa egin duen batek inkesta egin dituzte eta behaien ondorioetako bat da. Bai. Bueno, hemen jendeak independentismoa ez duela horremeste bizio bultzatzen, azken batean ikusten duelako beste leku batzuetan baino hobeto bizi dela. Bai. Zuen pertzepzioa ez da hori? Ni esan dezakegu Euskal Herrian jende asko ongi bizi da eta jende asko oso gaizki bizi da. Gertatzen dena da, askotan errealitate hori invisibilizatu egiten dela. Ezkerraldean ez dira oso ongi bizi gehienak, gehienak ero zati handi batean. Esan nahi dut, depende ze zonaldeatan zaude, realitateak ezberdina dira. Bilbo handian eta Hondarribin jendea ez da berdin bizi, ero jende kopuruak ezberdinak dira, bai alor sozialean eta beste alorretan. Orduan, esan nahi duana da, zu konparaketa egiten balin baduzu, gaizkio daudenekin oso ongi, zuk ez duzu hobetu nahi, ez? Reala konparatzen balin badugu Kordobarekin oso ekipo ona da. Konparatzen balin badugu Liverpoolekin, agian ez da inona. Esan nahi dut, niretza munduan dagoen honena da, baina esan nahi dut, konparazioak norekin egiten dituzu. Eta guk egiten dugun proposamena da, zergatik ez dira konparatzen Europako beste herrialde batzuekin, alor sozialean, askotan esaten digute, eske zuek planteatzen zuten alternatiba ez da erreala, ez da egingarria, eta lehen aipatu duzu, guk 80. hamarkadan planteatzen duen banko publiko bat, orain beste batzu planteatzen dute, gu eroak ginen orduan. Gu 80. hamarkadan esan genuen, sortzen ari den eta eraikitzen ari den Europa hau, merkaderen Europa da, hori Carmelo Holandak esan zuen lehen aldiz uste dut, eta orain konfirmatu egin da, eta esaten duguna da, nik ariketa bat proposatzen dio jendeari, ez du planteatzen iraultza boltxebikea egitea herri honetan. Norbaiten nahi balin badu irakurri, adibidez, Suediako alderdi sozialistaren programa 80. hamarkadan, sorpresa handiak hartuko ditu, sorpresak handiak hartuko ditu, eta zer gauzak esaten zituen momentu honetan. Eta nik uste momentu honetan, Jeremy Corbynek, Bernie Sandersek, o beste lider batzuk planteatzen ari dena da, politika oso aurrerakoiak, baina jendearen bizitza hobetzeko, ez batzuen interesak defendatzeko. Eta zer da erreskate nazionala? Labur horrela esan. Erreskate nazionala oso labur esan da buru jabetza berreskuratzea. Guk buru jabetza berreskuratzen ez balin badugu, ez dago aldaketa sozialik herri honetan. Hori da guk transmititu nahi duguna. Herri honetan aldaketa soziala egiteko buru jabetza berreskuratu behar da. Bestela, estadu mailako indar harremanen menpeko garelako, eta estadu interesen menpeko garelako, eta estaduen erabakien menpeko gaudelako. Eta beraz, hori horrela balin bada, ez dugu aldaketa sozialik egingo. Guk, hemen, 3 herrialdetako parlamentuan onartu zen frakinai ezetz esatea, eta zer gertatu da? Estaduak inposatu dula, lege hori ez duela balio. Hemen plantatu zen etxe bizitza eskubide izatea mundu guztiarentzat, eta zer gertatu zen? Gauza bera. Eta horrela, gauza guztiekin. Horrek, gauza oso simplea esan nahi du. Hemen badago, 3 probintzietan, eta baita Nafarroan ere, indar harremana beste gizarte bat ere ikitzeko, eta estaduen menpe gauden ez ezin dugu egin, eta orduan horregaitik egiten diogu enplazamendua ezker berriei, ez? Auzi nazionalean lurraldetasuna bada faktore importante bat. Bai. Eta zuen txostenetan, azkenekoan abianen ez da ikusten, eta hori aipatu didate lurraldetasun kontutan dabiltzan batzuek. Ezker Abertzalearen partetik lurraldetasunarikiko planteamendu sakonik dela lurralde lankidetzaz, kohesioaz, tokiko garapenaz. Falta dela. Parte utzita, lau herrialde zera autonomia bat, proposatuta zaudetena. Loiolan aipatu zenuten organuko hori aparte utzita. Ez dela lurraldetasuna egunerakoan lantzeko, ez dela ikusten proiektu sakon bat, zehaz bat. Ni ez nago hain ados horrekin, ez? Bere garaian nahi bez udalbiltza planteatu genuen. Udalbiltza oraindik hor dago, zoritxarrez ez daude sektore guztiak hor, eta niretzat hori katastrofikoa da egin batean, baina kriston lan egiten ari da. Eta udalbiltzaren egitekoa ikusten baldin bada azken urteetan espresio horretara dedikatzen ari da. Hau da, proiektu txikiak garatzera, proiektuari nazional ikuspegia ematera, eta hori egiten, horrek ez du esan nahi proiektua osatua dagoenik. Eta ni ados nago, batzutan planteamentua dira oso makroak, baina gero badiela dinamika kultural, ekonomikoak, harremanezkoak eta bar herri honetan bultzatu daitezkenak, bultzatu behar direnak eta kohesionatu egiten dutela lurralde bat, ez? Nik uste egin dugun urratsik handiena eta kualitatiboen azken urteetan da
independentismoan eta independentismo sektore batzutan gu baino lehenago egin zuten, baina ezker abertzalean izan da onartzea, hemen azken helburua balin bada 7 lurraldez osaturiko estatu bat osatzea, azkenean kontuan hartu beharko ditugula 3 borondate gutxienez alkartu beharko dira konvergentzia horretan. Baskongadetakoa, Nafarrokoa eta Ipar Euskal Herrikoa. Eta nik uste hori guretzat izan dela urratsi kualitatiboena. Nik beti aipatu egiten dut eta uste dut komenigarria dela hori aipatzea. Zuk hori egiten duzunean, hau da onartzen duzunean nolabait ere 3 borondate horiek gehitu behar direla proiektu amankomun batetara, oso importantea da dinamika nazionalak sustatzea. Zen eta besteak badu arrisku bat eta da dispersioarena. Eta horretarako sare bat osatu gara, eta sarea nire ustez oso argi da dinamika nazionalak egon behar direla eta halako dinamika sustatu egin behar direla. Hori egiten baldin badugu beste arretzagoa da. Urkullu eta Barkosek lehen aipatu ditugu, bi horiek, egin duten akordioa 18 arrotan, Bai. EAE eta Nafarroan arteko lankidetza sustatzeko, zer dituz zaizu? Niri beti iruditu zait, nolabait ere, ez dut esango batasunaren bidean, porque hori ere konzeptu arriskugarria da. Baina konvergentziaren dinamikak sustatzen duten akordioak onak direla beti, nire ustez. Beti, salbuespen batzukin, adibidez termino ekonomikoetan oso bortitza baldin badira, eta baina esan nahi dut, orokorrean, Euskal Herriaren mapa eta Euskal Herriaren erluarde guztien edo ezberdinen arteko konvergentzirako egiten diren akordioak positiboak dira. Egiturak eta instituzionalera begira, Euskal Bideak aipatzen du zerbait, estatu bat sortu horretik lehen da bizi 4 herrialden, hegoaldeko 4 herrialden batasuna. Hori, baztertu ezina da, zuentzat, 4 herrialden bat. Hori nire ustez horrela jarrita dago, hori da ezker abertzaleen posizio historikoa, baina nik uste dut hori ere egin behar den eztabaida nazional horretan eztabaidatu egin behar dela. Hau da, esan nahi dudana da, helburu argi edukita, eta da 7 lurraldeek osatu behar ditugula hor, zein dan estrategia eraginkorra hortera heltzeko ere eztabaidagarri egon behar dela, momentu konkretu batean. Eta nik uste dut hori egin behar dela inongo konplejo hori gabe. Afera ez da, badakagu askotan lehen aipatu dut eztabaida egiteko zailtasunak. Eta afera izan beharko luke esatea, nola heltzen geran lehenago azken helburura. Eta horretan nik uste dut eztabaidain behar dela serenidade guztiarekin. Erreskate soziala, erreskate nazionala, hori guztia zenekin. Herriarekin. Bai, ze indarre politikoekin. Herriarekin gero aipatuko dugu, herri agendatari. Bai. Bal, bi indarre, EAJ eta geroa bai, hegoaldean ari. Bai. Iparraldean biztan da behien ritmo bat daramatela. Bai. Orain herri oso interesgarria. Kargoarekin eta. Oso interesgarria. Eta aipatzen dute gainera, barne dokumentutan, gu orain beste 10-15 urte gure erara. Iparraldean badute bentaja bat hegoaldeekin konparatuta. Eta da gauzak planifikatu egiten dutela epe luzera. Hortaz asko ikasi beharko genuke. Hau da, galdera izan beharko zen, gu nun egon nahi dugu hemendik 10 urtetan. Non egon nahi dugu. Eta hori da finkatu behar dena. Eta hemendik 10 urtetan, zuk pentsatzen duzun leku horretan egoteko, eragile politiko instituzionaletan, norekin? PSrekin da PPrekin ez du ematen erraza. Ez. EAJarekin orain arte ez da erraz izan. Aldugu Podemos dago. Bai. Erreskate soziala, nazionala. Bai, guk askotan aipatu izan dugut, ez? Ni horretan oso angitista naiz, ez? Hau da, programa. Hau da, nik uste dut gu izango garela indar determinante bat datorren parlamentuan. Determinantea, oso. Orduan guk, eduki behar ditugula eskuak irekiak akordiak egiteko mundu guztiarekin, baina programa baten inguruan. Eta guk esaten duguna da, gu programa horretan ditugu 3 gauza bata. Erreskate nazionala, erreskate soziala eta gatazkaren ondoriak orain dipendiente daudenak horri irtenbide bat ematea. Horrekin jungo gera, eta ez gera jungo dokumentu itxi batekin, gera dokumentu ireki batekin, prest gaude hitz egiteko mundu guztiarekin. Batzuk esatute, eta zein gobernu nolabait ere planteatuko dugu, esateko, lehenik eta gu ateratzen gera irabaztera. Porque mundu guztia galetzen dugu, nor babestuko dugu. Agian galdera da, eta beste nor babestuko dute. Guri galetzen dute, PNV o Podemos, eta Podemos inork ez dio galetzen, EH Bildu edo PNV.
Porque nik uste dut lehia EH Bildu eta PNV-ren artean izango dela. Eta nik uste dut hor kokatu behar dugula perspektiba, ez? Nik uste dut zabaltasun osoarekin jumarrela. Eta nork esaten du adibidez ez dela posible hiruren arteko akordio bat erreskate soziala eta erreskate nazionalen inguruan. Badakit oso zaila dela, badakit PNV erreskate sozialarekin arazoak dituela, baina badakit Podemosek erreskate nazionalarekin arazoak dituela. Eta agian, ariketa hori oso polita izango da eta oso interesgarria datorren parlamentuan. EAen, udaletan eta batzar nagusietan, EAJ esan zuen lehentasunezko bere bazkidea PSE. Bai. Azkenean autu bat egiten du. Bai. Bai. Arek ere, erakutze eskubideen inguruan, gaur bertan, batzar nagusietan, ebazpen bat onartu dute, ez? Baina lehentasunezko bazkidea PSE du. Zuek lehentasunezkorik ez dakazue, edo? Guk ez dakagu lehentasunezkorik. Oda, guk gainera iruditzen zaigu hori nola baitere jarrera itxi bat mantentzea dela. Oda, guk ez ditugu aliantza politika planteatzen siglen inguruan. PNV, Podemos, Ezker Batua, egiten dugu programen inguruan, ez? Orduan, gu programa baten inguruan, gu bere garaian PNV-ekin akordiak egin genituen parlamentuan. Eta hortik sortu zen, besteak beste, Lizarra Garazin sekulako ilusioa. Beraz, ez genuen arazorik eduki. Problema da, lehen aipatu izan dudana, badago esparru bat konfrontaziorako eta esparru bat akordiorako. Eta nik uste dut, herri honek akordioak behar dituela. Beraz, kuriosoena da, konprobatzea da, nola PNV galetzen digu nea abertzaleak ezkerrekoa garen, eta gu esategu biak, gu geha biak. Beraiek abertzaleak dira, eta nor dakate lehentasunezko aliatua. Alderdi sozialista, eske nahiko zinikoa iruditzen zait guri alakorik galdetzea. Hemen Euskal Herri Jeltzaleak alduen guztietan alderdi unionista batekin egiten du ituna. Hori horrela da. Zan duzu Ibarretxerekin bizikletan Bai, hori da. Eta bestearekin bizikleta estatikoa. Bai, nik uste dut argi eta garbi esan behar dela, Urkullu ez dela Ibarretxe. Eta egungo PNV ez dela nolabait ere Ibarretxe planteatzen zituen hainbat gogoetan inguruan ados egon daiteken zuzendaritza bat. Eta esaten dut errespetu guztiarekin, hau da, nik esan nahi dut. PNV badu autu bat egina. Eta autua da alderdi sozialistekin egiten du, eske nik jendeari esate diot, ez egin hainbeste kasu esaten denari, ikusi zer egiten den. Eta PNVk etengabean egiten duna hori da, alduenean. Konvergentziak ere gauza bera egiten zuen Katalunia, ahal zuen guztietan, heldu da momentuan nun ezin izan dugu. Zuek arrimatu izan zarete EAJ-ara. Bai. Eta ez zaizu iruditzen zuek bizikleta horren parrilean zoazela? Zaztela? Ez, nik uste dut... PNV-ek dauka zera, bizikletako zera, estatikoan edo bai. Bizikletan, zuek... Nik ez dut uste guk horren sensazio eduki behar dugunik, ez? Gertatzen dena da ere, ni askotan mahai gainean jartzen dudala datu bat, eta da, ezin daiteke politika egin herri honetan PNV existiko ez baliz bezala. PNV herri honetan errealitate soziala, kulturala, elektorala da. PNVek irabazten ditu EAen hauteskundeak, ez dut esango oso arrez, baina arreztasun batekin irabazten du. Eta beraz, kontuan hartu beharreko errealitatea bada. Hau da, nik uste dut, printzipioak eta balorea mantendu behar ditugula, eta lehia mantendu behar ditugula, eta konfrontazioa mantendu behar ditugula, baina akordiorako esparruak ere irekiak mantendu behar ditugula. Posible baldin badira. Nik uste dut momentu honetan, depende ze terminoetan, ez nazionaletan eta sozialetan PNV-ekin ezinezkoa direla. Baina jarrera izan behar da, irekia. Gu ez gaude hemen nolabait ere anti-PNV izango den politika planteatzeko, ez anti-Podemos izango den politika planteatzeko. Gu gaude hemen herri honek behar duen politika planteatzeko. Eta gero ikusiko du akordia den, edo ez? Eta desakordioak ere desdramatizatu egin behar dira herri honetan. Instituzioak bai, baina orain konfiantza handia daukazu jarreta herri mugimenduan, herritarretan. Zure diskurtsoetan ikusten da, bai. Eta abianeko txostenean berezekin ikusten da. Eta esan izan duzu, ez dugu egin behar agenda bat herriarentzat, eta herriak eraiki behar du eta gori defendatu. Bai. Hori aldaketa mental handia da. Baina nik uste dut dela bueltatzea nolabait ere gure ohitura historikoetara, ez? Pixka bat, ez? Eta badut sensazioa nolabait ere bukle batean mobitu egiten garela, ez? Derrepentean instituzioetatik herri mugimendura, herri mugimendutatik instituzioetara, eta uste dut horretan ere serenidade pixka bat eduki behar dugula azterketa egiterakoan, ez? Ni bai uste dut gizarte aldaketa honetan, politika egiteko erak ere aldatu egin diren honetan, adibidez EAen nire datuak txarrak ez badira
populazioaren eguneko 20-tik gora ikasketa unibertsitarioa ditu. Beraz, datu hori izugarria da. Eta beraz, horrek esan nahi duzuk, zure pentsamoldeak eta zure nolabaiteko funtzionatzeko erak aldatu egin behar dituzula, ez? Orduan, nik uste dut guk orain oso esfortzu handia egin behar dugula inbertsioak egiten herri momentuan. Nik uste dut herri honek behar duela berriro ere bere burua reseteatu eta berriro hasi. Baina ez gera zerotik hasten, akumulatu dugu sekulako esperientzia, akumulatu dugu sekulako balio humano eta politikoa, baina nik uste dut reset egiteko momentu heldu dela. Eta da, bueno, guazen diagnostiko bat egitera eta guazen berriz ere hastera. Eta nire ustez oso importantea da hasi berri horretan herri momentuan bolkatzea. Zerra, osoko zuzenketa bat, azkeneko urte egiten dizuna? Ez. Zerra, EH Bildu zikustu alderdi konbentzional bat, koalizio konbentzional bat? Nik uste dut, hori belaudoman ere aipatu nuen, ez? Eta da, guri paradoja bat bizitza tokatu zaigu. Ezkera bertzale esaten dute, porque esaten dute EH Bildun kultura oso ezberdina daude. Eusko Alkartasuna nazionalismo instituzionaletik dator, eta beraz, ohikoa den esparru batean mugitzen da, eta beraz, hori ere kontuan hartu behar dugu EH Bilduren izenean hitz egiten dugunean. Zen eta hori ere badut beti ere azpimarra egiten diote reflexio horretan, ez, eta da EH Bildu ez da ezkera bertzalea. Eta hori kontuan hartu behar da, EH Bildu ez da ezkera bertzalea. Ezkera bertzalearen kasuan guri paradoja bat bizitza tokatu zaigu. Gu pasatu ditugu urte mordo bat instituzioak igatzen, saiakera egiten, eta justo jendea instituzioekiko aldentzen hasi ziren momentuan, guri tokatu zitzaigun sekulako botere instituzional kudetu beharra. Eta orduan, gurutzatu gera destinoan, gurutzatu gera berriz ere termino aldrebes batean. Horrek ze eraman du? Ardura instituzional izugarria eukitzera, gestiogintzan ere konprometitzera, horretan gure onena ematera, baina bai eukidu edo trasladatu sektore batzudan inpresio bat, eta da nolabait ere konbentzionalizatu egin garela. Eta nik ez dut uste hori egia denik. Gertatzen dena da, sekulako boterea momentu konkretu batean heldu zitzaigula eskuartetara, eta hori aurre egin behar zitzaioan arduraz. Baina nik bai uste dut beti egon dela gure ADN politikoan, eta uste dut independentismoan horrela dela, gauzak beti gora eraiki behar direla eta jendearekin egin behar dela. Elena aipatu dugu Zarriamendia, esaldi bat, dogmari buruz eta esaten du, gero, kritiko eta autokritiko izan beharra dago. Beraz, galdera da. Gidaritza politiko termino, klasikotan ez dela egin behar, baina Lizarra Garazin, Lizarra Garazi oso jende gutxiren artean magnetitakoa izan zen. Eta gero, Lizarra txikiek ez zuten pentsionak. Eta Loyola ere, 6 lagun ezartzen zineten, 6-8 lagun, Loyolan arrupe hotelean, behin izan ginen, Immanuel Murato biokan hango monjekin, eta ikusi genuen gela txikia zela, jende asko izan sartzen. Oso jende gutxiren artean egozitako prozesuak izan ziren. Izan ziren urduko burutako bat. Beraz, Zarriren hori, kritiko eta autokritiko izan beharra dago. Orduko prozesuak eta urrengoak oso desberdinak izan behar dute beraz. Baina nik esan nahi dut, prozesu haietan bazegoen faktore bat orain ez dagoena eta zen borroka armatua. Nahi eta nahi ez, borroka armatua zegoen estrategia batean, gauza batzuk beti ere esparru txikietan hitz egitera kondenatzen zaitu, ala beharrez. Besteak beste badagolako erakunde bat klandestinoa dena, ez? Eta orduan horrek eramaten du eredu batetara, ez? Ni bai uste dut, ni beti kontuan hartu dut soziologia frantsesean oso nolabait ere bere garaian famatu izan zen gertaeren, ez dakit hau euskeraz nola esan ziteken, akontezimentuen teoria, ez? Gertaeren teoria bat, ez? Eta da, zer mobitzen du gizarteak, esaten zuten, gertaerek. Eta gertaerak jendea sumatzen duenean, bere bizitza aldatzen duena, gertaera horrek motore sozial bezala funtzionatzen du, ez? Orduan, esan nahi dut, lehengo estrategia horretan, guk nukleo txikietan hartzen genituen erabakiak publiko egiten zirenean jendarentzat sekulako gertaera sortatzen ziren. Eta beraz, horrek eramaten zu jendea mobitzera, nire ustez, ez? Orain nik uste dut hori ez dagoenez,
gauzak egin behar dela beste era batetara. Eta nik adibidez orain ikusten dut teknologia berriek sekulako aukerak ematen dituztela parte hartzerako adibidez. Eta nik horretan ez dakit, igual denboraren afera da, ero asko eduki dudala denbora, asko eduki dudala reflexionatzeko, baina bada gauza bat niretzat oso simplea dena, eta da 1000 pertsonek erabaki bat hartzen baldin badute, segurazki gutxiago tropatuko dira pertsona batek hartzen badu baino. Seguro, 2000 baldin badira, asko zobe. 10.000 baldin, asko zobe. Eta gaina badu bentaja bat, okertzen bagera, denen artean okertzen gera. Eta beraz, nik horrek ere trasladatzen du jendearengan ardura. Porque nik uste hori ere pedagogikoa izan behar dela. Jendeak ere arduratsu izan behar hartzen dituen erabakierekin. Eta beraz, nik egiten dudan reflexioa da, posible baldin bada jende askoren artean egitea, egin dezagun jende askoren artean. Esan nahi dut, guk hitz egin dezagun hauteskunde autonomikoen ingura. Guk posible dugu egitea, nolabait ere, programa izugarri bat, gela batean, ordenagailu batekin eta bat. Eta aguna izango da, akaso brillantea izango da. Baina akaso ez da hobeago estrukturatik kanpo dagoen jende batekin kontatzea, ekipo bat osatzea, eta hoien artean egitea lehen oinarri bat, eta gero oinarri hori jendearengan eramatea eta jendeak egin dezala, ni horren aldekoa naiz. Izan da zaude 2014an Berriako elkarrizketan, Ezker Abertzaleak sekulako gaitasuna duela jokaleku berriak sortzen eta herrian ilusioa pizten, baina gero alimaleko, hori gaitzen zenuen, arazo bat dituela situazio horiek kudeatzeko, egoera horiek egonkortzeko. Bai, eta horrela da. Eta nik esaten dut, zuk hartzen dituzu azken urteak, eta herri honetan sekulako ilusioa piztu den momentuetan beti egon da Ezker Abertzalea. Beti egon da Ezker Abertzalea. Batzutan bakarrik eta beste batzutan beste batzurekin, ez? Hori gertatu zen Lizarra Garazin, hori gertatu zen Loiolako negoziazio prozesuetan, beti egon gera hor. Hau da, guk, nik uste frogatu dugula lanerako, borrokarako, ondradu izateko jarreretan, instituzioetan. Guzti hori, nik uste herri honek badakiela. Eta frogatu dugula, eta hori nik uste aski frogatuta dagoela. Baina sortzen dugunean halako aukera bat, gero sekulako arazoa ditugu adaptatzeko egoera berriei. Eta nolabait ere, badakagu tendentzia bat iraganeko eskemei atxikitzeko gure burua. Eta orduan, iraganekoa eta etorkizunekoa era present dagoenaren artean talka sortzen da. Eta orduan, energia guztia zapusten ditugu talka horretan. Hau da, oso konservadoreak gera eskema mentaletan. Oso, baina hori ez da guri bakarri gertatzen zaiguna, hori alderdi guztiei gertatzen zaio. Hau da, batzutan nahiago dugu egoera batean mantentzea, nolabait ere ziurra izan daitekeena eskema intelektualetan, arriskatzea baino. Eta aldiz, nik jartzen dudan adibidea eztabaida horietan da, arriskatu dugun bakoitzean, herri hau hankaz gora jarri dugu. Hankaz gora, eta jende ilusionatu da. Eta orduan esaten dudana da, jende honek eta herri honek behar ditu postasun batzuk, eta behar ditu, nik uste beharrean dagoela, notizi onak behar ditu, eta notizi horien tartean Ezker Abertzaleak eta independentismoak batzuk eman ditzazke. Eta orduan, guazen hori egitera. Eta zuen ustez Ezker Abertzalean mentalki sartu alda, hau ez da konponduko mai batean? Bai. Baizik eta prozesua izango da, dinamikoa eta graduala. Bai. Hori buruan sartuta dago? Nik uste zailtasuna ditugula horretarako, baina lehen aipatzu egiten nuen bestea beste markoa estatala baldin bada, eta horretan badute pisu handia gai batzuk zehatzak, eta adibidez presoena. Mundu guztia daki azkenean giltza presoena estadua dutela, eta beraz, zuk estadua behar duzula horretarako. Eta horrek eramaten zaitu askotan pentsatzera gai politikoak ere eskema horretara juten direla. Uste dut, zailtasunak ditugula onartzeko, ulertzeko alde bakartasunari buruz hitz egituguna zertaz hitz egiten ari gara. Eta beti ere lehen aipatutako arazo horiek eramaten gaituzte eskema zaharretara, eta eskema zaharrekin gauzak ulertzera. Eta ez eskema berri batekin eta arriskatzen ulertzera. Eta jendeak esaten du kontrasana ditugula, eta noski,
ez dago prozesurik kontrasenik gabe. Katalunian sekulako kontrasena dituzte. Baute helburu mankomun bat eta estatu bat egitea. Orduan, guk kudeatu behar ditugu inteligentziarekin kontrasenak, baina ibilbide horri bat ere garbi eduki behar dugu, eta horretan pedagogia asko egin behar dela iruditzen zait. Bueno, aipatu zuen hau dena guztia, egin aldaiteke presoak, 200 preso kartzelan daudela. Egin beharko da hor daudelako, eta beraz nik uste dute, gainera ni, barruko ikuspegia azaldu nahiko nuke ez. Hora, ni presoekin hitz egin dudana 6 urte luze honetan beti ere konklusio batetara eraman nau ez. Osea, presoek proiektu politikoa defendatze dute. Hau da, gero, batzuk egongo dira zero ez egin dutenarekin. Ongi, hori eztabaidagarria da. Baina euskal preso politikoek defendatzen dute euskal estadu bat eta estadu hori ezkerretik ere egitzea. Eta beraz, horrek ematen dio natura politikoa. Harritzen hau esaten denean, natura politikoa amnistiak ematen diela. Ez. Natura politikoa ematen dio bere proiektu politikoak, militante independentista eta ezkertiarra direlako, horregatik dira preso politikoak. Eta beraz, zen eta bestela, natura politikoa estatuak emango lieke amnistiaren bidez. Eta nik ez dut uste hori horrela denik, nik ustez hori sekulako akatsa da. Esan nahi dudana da, beraiek proiektu politiko baten aldekoak dira. Berriro diot, batzuk ongo dira ados egin duten eta beste batzuk ez. Baina afera da, estatuak lortu du orain izatea inoiz baino gehiago baitu politikoak. Prozesu baten kontrakoak. Eta beraz, bilakatu nahi dituzte pasibo bat, bilakatu nahi dituzte zama bat, eta guk horren aurrean esaten duguna da, nola bilakatzen ditugu presoak aktibo bat prozesuarentzat. Eta gure filosofia garbia da, lehenik eta behin ahalik eta lasterren kalera ateratzen. Ze tresnekin guztiekin, ez dakagu inongo arazoi. Zergatik, ateratzen dugun bakoitza aktibo bat delako prozesu independentistarako eta beraiek rehen bat edo baitu bat gutxiago daukate. Ateratzen den bakoitza bere lagunen artean, bere herrian eta bere familian sufrikaria gutxitu egiten du. Eta beraz gu horren aldekoak gera. Eta beraz guk filosofia horrekin egiten dugu planteamentua. Eta azkenik, esaten duguna da, presoen gaia ez dinetek isolatuki planteatu. Presoen gaia estrategia orokorraren baitan kokatu behar da. Horretarako baina estrategia behar da eta prozesu independentista behar da. Eta guk egiten dugun galdera beti da, Euskal Herrian, Kataluniako prozesuan egongo bainateke presoak egongo egoeran egongo ziren? Ez. Segurazki ez. Orduan, ze gertatzen da momentu honetan, Euskal Herrian ez dakagula prozesu independentistarik, sortu behar da. Ez dago prozesu independentistarik, baina akordioak pizkatzearen da lortzen ari dira auzipetuak ez? Bai. 50 lagun aurten ja ez dira kartzelara joan, akordioengatik. Bai. Bidea hori ere bada? Nire ustez bai, eta gero egon daitezke eztabaidak nolabait ere edukien inguruan. Baina nik dakidanez, jende horrek onartu egin ditu gertaerak, baina gertaera dira bere militantzia politiko onartu dute, fiskalarentzat hori etako kide izatea, eroetaren instrumentalizazioa da, beraintzat ez. Eta orduan, nik egiten dudan galdera da, estatu batek norbait garaitu egiten duenean txikitu egiten du, eta Espainiar estatua baldin bada are gehiago. Beraz, estatuaren ametsa izan da independentismoa txikitzea. Zergaitik egite dituzte akordioak orain? Hori da egin behar dugun gure buruari galdera. Zergaitik ez dute torturatzen orain? Torturatzen, momentuz, azken urteetan, egon dira kasua, baina zergaitik gutxiago. Zergaitik ez gaituzte ilegalizatzen? Zen eta garaituak izango bagina, txuntxitu ingo dituz. Zeratik ez dute egiten, ez dutelako. Terrenoa irabazi dugulako, eta nik perspektiba horretan jartzen dut, eta nik ero esaten dut, eztabaidatu daiteke terminoak, eta ni ez naiz horretan sartu. Ni posten naiz 50 pertsonak atzara dazkutea. 50 baitu gutxiago daudelako. Eta gero galdera da, zergaitik orain akordioak, zergaitik orain ez dituzte legalizatzen, zergaitik da. Ezin dutelako. Badu beste galdera bat, segurako auzian esaten da, etaren zanetara aritu zirela, baina beraien ekintzak ez zirela indarkeriazkoak, prentza horrekoak, bilerak, zuen kasuan zergatik itzen egon akordioa? Zuen aldetik egon zen borondate hori, egon altzen borondate hori? Ez genuen aukerarik ere egon? Ez egon mai gainean eta gainera ez genuen ikusten. Guk oso argi geneukan bi gauza, kondenatuak izango gineakela eta azken momentura arte ongo inela kartzelan, ez? Zuek orduan onartuko altzen duten mota horretako akordiorik? Pues ez dakit. Planteamendua etzegola mai gainean,
ez dakit, ez? Depende zein izango zen akordearen edukia, ez? Baina nik uste dut ere kontuan hartu behar dela egoerak ere evoluzionatu egiten dutela, ez? Eta beraz, garai haretan ezketzegoen ez da buruan ere alakorik gerta zitekenik, ez? Gurekiko adibidez, biktimen elkarteak oso bortitzak dira, eta jarraitzen dute izaten, eta horretan mantendu egiten dira, ez? Gure kasua ere pixka nik uste berezitu egingo nukela, zen eta gure kasua izan zen nolabait ere guri ez ziguten barkatu estrategia aldaketa egitea. Eta beraz, beraiek uste zuten estrategia aldaketa hori egingo zela estizio batetik, eta egintzen batasunetik, eta egintzen ongi, eta nik uste hori ordaindu genuela guk. Zio jakitun altzeate hemendik urte gutxira, egun da 50 preso inguruko kopuru bat gehatuko gala, dituen zigorrengatik zaila izango dira, onuren bidez ere kalea atatzea. Bai, oso kontziente gara horretaz. Horregatik uste dugu bide batzuk lehenbailen hasi behar direla martxan jartzen. Besteak beste, guk jakin badakigulako epe laburrean, 2-3 urtetan, jende kopuru asko aterako dela gartzelatik. Baina hor geldituko dela kopuru bat, zailtasun izugarriak dituen aurretarako. Eta beraz, esaten duguna da, lehenbailen hasi behar dira esploratzen bide batzuk. Besteak beste, bide horiek agian aukera irekitzen dituelako beste kideek ere kalera ateratzeko. Eta orduan, nik uste dut perspektiba horretan jarri behar dugula gure ardura eta gure erantzunkizuna, ez? Eta deskartatu gabe, nolabait ere, era progresibo batean, eta deskartatu gabe egunen batean ere estadoekin akordea egotea. Baina momentu honetan ez dugu horretako inongo aukerarik ikusten. Eta esaten duguna da, horiek ere kalean nahi ditugu. Nik uste dut badila sektore batzuk, nire ustez, bere garaian kritikoak izan zirenak hainbat erabakiekin, eta nik bakarrik gauza bat planteatu egiten diet, ez? Eta da, batasunetik hobeto aritzen gara estizioetatik baino, ez? Eta orduan, gehitzeko prozesu batean gaudenean, kenketarako saiakerak egiten direnean, nire ustez akats larriak egiten dira. Eta nik konbentzituta nago independentismotik eta EH Bildutik eta sortu eta ezker abertzaletik kanpo ez dagoela alternatiba politikorako inongo margen sozial eta elektoralik. Baina hori beraien erabaki izan behar da. Ni konbentzituta nago horko sektore gutxi dira, baina nik konbentzituta nago guk gauzak ongi egiten baldin baditugu, horietako askok ere berriz ere ezker abertzalearekin harremanetan eta ezker abertzalean lanean jarriko direla. Eta nik uste horretan ere alegintxo bat egin behar dugula. Nazioartetik atxikimendu handia egon da, friotegin ikusi da, baina gobernurik ez da egon. Eta hori izan da puntu hauetako bat, aipatzen dena hor behintzak, ez? Gobernurik, egon dira, gobernuan egon direnak, eta Lula Silva eta bestelako, baina gobernurik, presidenterik... Bai, orain aktiboan dagoena. Bai, baina hori nahiko normala da, ez? Hau da, esan nahi dut, azkenean ez dugu aztu behar Espainiara estadu bat dela, ez? Eta estadu interesak jokatze dutela nazioartean. Eta beraz, adibidez nik askotan esaten du, nazioarteko komunitatean ez da onartzen eta ez da ulertzen Espainiar estaduaren jokaera, ez? Baina baita ere badago beste lege bat nazioartean, eta da ez dute inkomodatu nahi ere ez estadu bat, besteak beste gauza batzuetarako behar dituztelako, ez? Eta hori ere errealitate printzipioa da, ez? Baina nik uste dut kanpaina horretan sekulako babesa lortu izan genuela, eta esan dezakedana da orain babes hori bilakatuko dela denen aldeko ekimen bat, denen askatasuna exigituko duena, ez? Eta nik uste dut horretan ere aurrez politak egin ditzazkegula. Urrian 5 urte betuko dira, borroka armatua utzi zuela jakinari zizuen etiketak, 5 urte pasatu dira eta oraindik ez ditu armak entregatu. Hori gizartean ulertzea alda, estatuen jarrera da dena, bai. Aipatuko duzu, baina gizartean ulertzea alda 5 urte pasatu eta oraindik armak ez ustea, ez entregatzea, ez baso batean ustea nahi zuen. Bai, ez dakit ulertzen, ez dakit ere jendeak arrazoi guztiak dituen mai gainean jakiteko zer gertatzen den, eta ez nik ere ez ditut, ez guztiak ez, baina esan nahi dudana da, jendea jakin behar duna da, Espainiar estaduak Frantziar estaduko laguntzarekin
dituela, beste sekulako operatiboak antolatuak momentu honetan hori gertatu ez dadin. Sekulakoak. 5 urte pasatu dira. Bai, eta kontuan hartzen baldin baduzu, zuk errepasatu 5 urte honetan atxiloketak ze sekuentzetan eman dira. Eta kuriosoa baldin bada ere, nik oso argi dakat estatuak ez duela inundik inora nahi etak desarmatzea, eta beraz horretarako operatibo guzti horiek dituela. Ni suposatzen dut horrek zaildu egiten duela izugarri urrats hori, ez? Zuen nahiko zenukete, armak entregatuta utzita balitu. Bai, gure ustez hori horrela izan behar zen, baina nik berriro diot, ez dut uste hori ez dela gertatu etak ez duelako horretarako borondaterik. Eske, kuriosoena da, badela gatazka armatu bat Europa erdian bukatu egin dena, alde batek hori erabaki duelako, alde horrek esateak nik armak desegiteko presnago era adostu batean, eta gotea estatu batek esaten nik ez du nahi, ez du nahi, ez du nahi. Hori oso kuriosoa da, eta hori ez da ulertzen nazioarteko komunitatean. Eta esango nuke, ja ez da bakarrik ez ulertzen arazo termino politikoetan, baizik eta seguridade terminoetan ere bai. Hau da, Europa bat iztututa dagoena islamismo radikalarekin, edo ISISekin, jakitea, badirela, ez dakit zenbat arma, Europa horretan, nolabait ere, eskaintza bat dagoela, arma horiek deseostatzeko, eta estatu batek ez esatea, hori gero eta gutxiago ulertzen da ere kanzilleri bat. Ez dut esaten arrazoi politikoagatik, baita ere seguridade arrazoengatik ere bai. Eta nik uste dut, hori horrela izanik ere, oraindik Espainiar estadua sekulakoak eta bi egiten ari dela hori ez gertatzeko. Madril egin ezin da, baina Madrilera zoazte, hauteskunde hauetan ere. Bai, Korente alda. Niretzat bai, Madrilera goaz, egunen batean Madrilera bueltatzeko, hori da esaten dudanaz. Eta beraz, hori da gure asmoaz. Eta zu udazkeneko hauteskundetan, EAEkoetan, lehendakari gai izango altzara? Bai, nik ez dakatzen. Utziko aldizu Espainiak? Saiatuko dira zuzten, eta beraz, sekulakoak eta bi egingo dituzte, termino juridiko politikoetan hori ez gertatzeko. Niretzat hori hori bada, Osa, ni jakitea naizela, beraiek nahi ez duten lehendakaria, niretzat hori bada. Niretzat askoz kezkagarriago izango zen ikustea Peperen hautagai maitea naizela, ero Ciudadanosekoa, ero PSOEkoa, Orduan, nik badaki sekulakoak eta bi ingo dituztela, eta nik badakit ere noraino estiratzen dituzten hauek termino juridikoak, eta beraz, edozer gauza gerta daiteke. Baina, aldi berean esaten dudana da, ni EH Bilduko oinarriek hautatu naute, eta ea kapaz diren egunen batean ulertzeko, erabaki horiek guk hartzen ditugula, era burujabe batean Euskal Herrian eta Euskaldunen artean. Eta Espainiak erakiko duzu hautagai izan, ez? Hori gertatzen baldin bada, hauteskundeek ez dira denetarik demokratikoak izango. Baina etzara izango lehendakari gai ofiziala eta B plana baldakezu. Bueno, dakizu ezkerraltzaleak beti daukala B plana eta C plana, Eta bai, pentsatzen ari gera hori ere. Baina, alata ere, nik berriro diot, zailtasun ikaragarriak iko dituzte termino juridikoetan hori egiteko. Eskerrik asko, Zuei. eta aurren arte. Bale, mi esker.